guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur Euskal Herriko etxe askotan efemeride ilun bat gogoratuko dute. 15 urte bete dira gaur Espainiako poliziak 15 gazte atxilotu zituela Euskal Herrian. Segi gazte mugimenduko kide izatea egotzita. 300 agentetik gorak parte hartu zuten operazioan. Gerora, Espainiako barne ministro izango zen Fernando Grande Marlaska auzitegi nazionaleko epaileak agindu zuen sarekada. Atxilotuetako askok torturak salatu zituzten. 2015ean konstituzio epaitegiak ebatzi zuen legez kanpoko atxiloketak izan zirela. Nik beste atxiloketa bat aipatuko nuke. Nicolas Sarkozy Frantziako presidente hoia Parisko Lasante espetxean sartu zuten atzo. 2007an Gaddafiren erregimeneko diruarekin hauteskunde kanpaina finantzatzeagatik ezarritako 5 urte zigorragatik. Espetxeratua izan den Frantziako lehen estatuburu hoia da. Nicolas Sarkozy Sarkozy Badirude Uribek bezain lagun onak ez dituela judikaturan. Sarkozy Nicolas Sarkozy Nicolas Sarkozy Albiste garrantzitsua eta abesti ezin aproposagoa, baina nik albiste bat aipatu nahi dizuet. Hau ere garrantzitsua. Tinder, ligatzeko aplikazioa, euskeraz dago eskuragarri. Ligatzeko aplikazio ezagunaren azken eguneraketak 11 hizkuntza gehitu ditu. Besteak beste, euskera, katalana, galiziera, albaniera, bosniera, birmaniera, georgiera, kemerrera, laoserra, mazedoniera eta suahilia. Euskal soziologoak pozik egongo dira. Begira, nik badut bat hemen, gaurko egunez jaio zen Martínez de Luna euskal soziologoa. Ia 40 urtean zehar garrantzia handiko ikerketak zuzendu ditu. Batetik euskara biziberritzeko prozesuaren ezagutza zientifikoan sakontzeko eta bestetik euskal gizarte errealitatea aztertzeko. 2023an Manuel Lekuona sariaren irabazlea izan zen eta urte bat lehenago Anton Abadia saria eman zion Gipuzkoako Foru Aldundiak Martínez de Lunak sustatzen duen Garabide elkarteari. Askatasuna barreiaturik Espainia Euskal presoak ala ituzte Logroñon eta Malara Darokan Huelvan Burgosen Cuencan Granadan eta Avila Non dago gure askatasuna Beste hizkuntzalari baten kurrikuluma dut nik hemen, baina pixka bat zaharkitua agian. Uste dut Tinder moderno egia berarentzat. Baina bosta itxola. Bota, zein da? Gaurko egunez, baina 1875ean jaio zen Pedro Hilarion Sarrionandia Linaza abade Frantziskotarra. Afrikako misioetan ibili zen Marokon eta Errifeko amazigera hizkuntzaren lehen gramatika idatzi zuen, oraindik ere oinarrizko liburutzat hartzen dena. Gramatika 1904 udarako bukatu zuen. Ordura arte errifera ahozkoa zen eta erriftarrek ez zuten hitz egiten zuten mintzairaren idazteko sistema grafikorik edo alfabetorik. Idatzi behar izanez gero arabierazko eredu erabiltzen zuten, baina ortografia araurik gabe. Datu bitxi bat. Pedro Hilarionen bizitzaren hainbat pasarte ditu aztergai, Joseba Sarrionandiaren Moroak gara beheraino artean liburuak. Euskaldunek euskara dute galduko. Aizue, entzuten ari garen gizon honekin lotura bat topatu dut Anje Dualderekin. Gaurko egunez jaio baitzen George Charles Brassens, abeslari eta musikagile frantziarra, Frantziako ezagunenetarikoa. 1950ko hamarkadan arrakasta handia lortu zuen Parisko kabaretetan, bere abestietan gai satiriko eta sozialez aritzen baitzen. Eta askok abesti horien bertsioengatik ezagutzen dugu Brassens. Frantsesezko bertsioak Carla Bruniren eskutik, hemen ere lotura Sarkozirekin, katalanez, Serratenak, italieraz, Fabrizio de Andredenak, eta euskeraz,
Aniedu Alderenak. Inoiz txapelik endu neoren aurrean, ta orai berriz noa zoratzen deitzen nauenean. Otxo nintzen ta bere eskutik jaten dut geroztik, zakur gaiztoaren hortzaldiak ez ditut jadanik. Txiki-txikia bihurtu nintzen, panpina bat besterik etzen. Ba, idazle gehiago gaurko egunez jaio zen Doris Lessing idazle Britaniarra Kurdistanen. Eleberriak eta kontakizun laburuari argitaratu zituen. Gai nagusitzat 20. mendeko arazo politikoak eta sozialak zituztenak. Lan aipagarrienak Children of Violence 44-45 urteetan publikatuta bortxakeriaren umeak, eta baita The Golden Notebook 1962koa, kuaderno urre kolorekoa. 2007an literaturako Nobel saria jaso zuen emakumeen bizipenak eta zibilizazioaren banaketa eszeptizismoz, pasioz eta indarrez kontatzeko gaitasunagatik. Bagoazen idazle feminista gehiagorekin gaurko egunez duela 111 urte jaio zen Ester Txapa, mexikar mediku zirujaua, idazlea, feminista, sufragista, sindikalista eta aktivista. Los 5 sentidos pa' que no se rompan esta plaza. Corazón partido no se arregla buscando otra casa. No había otro camino que vivir las horas como pasan. Eta gaurko egunez hiltzen Guiomar Torresao, Portugaldar idazlea eta feminista. Portugalgo emakumeen emantzipazio idealen funtsezko pertsonaia. Torresau fikzio idazlea, poeta, antzerkigilea eta saiakeragilea izan zen, Ribaltase Ganbiarra aldizkarian kolaboratzen hasi zen eta Del Film de Noroña ez izenez idatzi zuen lehen 10 zenbakietan. Baina handik aurrera bere benetako nortasuna agerian jarrita hasi zen idazten. Gerora 1869an Uma Alma de Müller argitaratu zuen, bere lehen eleberria eta Almanak da Señoras aldizkaria sortu eta zuzendu zuen hil arte. Bueno, emakumeen emantzipazioarekin jarraitzeko 1962ko urriaren 22an, oda gaurko egunez, Vancouverreko mugimendu feministak SORBUC sindikatua eratu zen Kanadan. Get it hot, make a bitch, it's a femme, hit it like, get it hot, make a bitch, it's a can you play a song with a fucking beat? Hit it like Hiriko emakume langileen elkarteak bultzatu zuen sektore feminizatuak ordezkatzeko sindikatu tradizionalek emakumeak nagusi ziren sektoreak bazter usteaz gogaituta zeudela adirazita. 1986 arte iraun zuen, sindikatu independente, sozialista eta feminista izan zen. Sindikalistak aipatuta nik badut hemen beste bat, gaurko egunez zendu zen Iwan McCall ingeles folk abeslari, kantautore, komunista, sindikalista eta antzerkigilea. Mundu anglosajoian aski ospetsua den Dirty Old Town abestiaren egilea da. The Dubliners, The Pogues eta The Special taldeek abestiaren bertsioak egin dituzte, baina niri bereziki beti labetena gustatzen zait. I met my love down by Northern High. Dreamed a dream at a Greystone dance. I kissed my love by the Dodge main gate. Dirty old town. Dirty old. Egia esan kantutzarra dau, Aukera ona eneko. Musika giroan jarraituko dugu gaur elkarrezketa akustikoen eguna baita. Uxuek ere jeta etorriko da gurera, Zumarragako musikarik gaztea kantuan jarriko dugu. Amaiera izena du bere lehen diskoak, naiz eta esperientzia luzea duen oholtzetan trikiti txapelketa ugari irabazitakoa da. Bestalde, Gartxotun zain letonak doinuetatik aratago tartean abestien gomendio zerrenda osatuko dugu. Eta Akaitz Sarasola gure baso zain maitea ere etorriko da, zer kontatzen digun gaur. Eta maite dutak elkar banatuko ditugu, noski? Ba, entzuleok, beraz, pres gara gaurkoare abiatzeko urriak 22 ditu gaur, eta asteazkena da ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete.
Entzuleok zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon. Eta zuekin Goiuri Zeizarandi, egunon? Egunon. Eta dagoneko gurera ere hurbildu den Akaitz Arasula aurkezuko dizuegu. Akaitz, egunon? Egunon. Espaldiko agertzen diala. Bai. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1052 du, urriak 22, goizak 10:21 eta gu mentxe 3 edo hobeto esan da 4 dagoeneko. Hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongietorri, bigarren kafean zarete bai, naiz irratian. Eta esan dugu, zeran gaur gurekin Akaitz Sarasola izango genuela, eta zera esan dugu, ibilbide bat dakarrela, eta pentsatu dugu, ibilbide bat badela nolabait Gorka Orbizuren kantu baten izenburua, ez? Nik usain hori hartzen dioteneko. Bai. Nik ere bai, Bai, esan. Bai, lehenengo diskokoa gaina, ez beste edozein diskotakoa. Zehazki lehenengo diskokoa bai. Bai, hori da. Baina, ari naiz hemen topatzen, orain topatzen ari naiz. Gaur bertan atera den hau. Horia da. Bai, diamante... Bakan bi, ez da? Bai. Bakan bi, diamante giroan. Bakan baten diseinu berdintxua du, esango denuke, minimalismo absolutua, izenbururik gabea, berak nik Tolosako kontzertuan ikusi nuen, Goiuri zure antzinean esan zuen, jendeak ero ez daki hau zer dan, eta, bueno, batzuk saldu ditu, baina 1000 ale egin zituen, hau ere bada EP bat, vinilo formatokoa, eta horia oso polita. Bai, gainera hau Abbey Roaden grabatu da. Bai. Hala da, bai. Abbey Road estudioetan. Bai, entzungo dugu segituan, hemen azten ari naizetan nino. Hau ez da Gorka Orbizu, ez da. Oso Abbey Road da hau, baina ez da. Ardo Espainiak zerbait iluna begiradan Arri azpitan onespen bila gabiltza denok Bakardabe habitatu galdu bazara bisatu zure bila goaz Aspaldi da gauaren erdian esnatzen garela Itxasoa hemen hasten da Harriak batu zubi bat eraiki erortzen zaigun arte Ez gara ez zertan lehenak Ez honenak izan urteak labur eta egunak luze konturatuko zinen Ni naiz nigandik urruntzen etengabe badakit inori laguntza Eta diskonen grabazioan, baduela gutxi aipatu genizuen Carlos Arantzegi bateria jolea, badakit Amaia Miranda ere Abbey Roaden egontzela, jolarekin daukat zalantza. Ez dakite Nando Neirak grabatu duen, edota Jordi Mattheusek grabatu duen, argazkiak ikusi nituen, eta zalantza dauzkat. Itxasoa hemen hasten da Harriak batu zubi bat eraiki
zaigun arte. Ez gara Azkar, egon da Julen baiestatzeko baietz, baxu jolea aurreko biran, Gorka Orbizurekin aritutako Jordi Mazius berazela, eta, bueno, lehenengo disko horren ekoizpenean ere aritu zena, baina orain gontan ere, proiektuan, naiz eta zuzenekoan, Nando Neira, bueno, Donostiarra esango du, dagoeneko Gorka Orbizurekin zuzenekoetan. Aizue, maite duten tartea abiatu behar dugu, baina hemen ari gara ikusten batetik Gorkak diola, egunon, eneko ze kamiseta ederra. Kao, zuk gaur bazenekien zerbait eta... ez, konturatu da jantziete. Bai, konturatu da, bere Beatlesen kamiseta horrekin. Zerratzen du azpian? The Beatles. The Beatles. Azpiko japoniar letra horiek... Uste dala, japonian eman zuten kontzertu baten bakartela besterik gabe. Ondo. Eneko zina zure maita ez barkatu, ari nintzen txata begiratzen hori da. Ze kamiseta ederra. Nik bi maite dituzte diote mendik. Ze ederra aurreko Intu Jai espazioan usuek erejeta ikustea. Osondo ibili ginean denak familien eta Intu Jai kamiseta hartu non. Eskerrik asko Mai Orostiaga horrela zaintzeagatik. Ia esan oso kontzertu bereziak izan behar izan zuen, gero galdetuko diogu usueri, ze Intu Jai espazioa oso leku txiki eta goxoa da. Eta maite dut lurralde buseko G007 linea Donostia herri pasatzen da. Eta hori ederra da, eta azkarra, hombre, Gorka, azkarra ez dakit. Herri badoa azkarra ez da izango. Gorka, zenbat da azkarra, alegia, alegian ere geratuko da kasu baino. Donostiatik Zumarragara zenbat denbora egiten du lurralde buseko G007ak. Izenare badauka pixkate espio itzaliroko, ez? Nik adibidez, Bu 07 dago, eta... Bu zer da gauekoa? Ez, Buda buruntzaldea. Eta egiten du Tolosa, Bilabona, Andoain, Lasarte eta gero Donosti. Nei oso luze egiten zaitu. Trenoi oso luze. Trena autobusa da? Autobusa barkatu. Autobusa luzegi egiten zait. Alegin ez dela geratzen dio Julenek. G007 hau da berriena, linea berriena dola hilate batzuk estrenatu zen, eta herri pasatzen dela esan du Gorkak, baina uste dut geldialdia soilik Tolosan egiten duela, eta gainera norbaitek eskatzen balin badu, beraz, ez da joaten herri geldialdiak egiten. Orduan bai, azkarra izango da. Gorka, argitu mesedez. Herri diozunean, zer esan nahi duzun. Eta zenbat irauten duen bidaiak? Gorka, argitzu guztu, baina nik azkar ez dut imaginatzen jugada hobegi esan, Egypt izeneko abesti hau, hemen gure txatean jarri du Nekane Altzelaik, egunon, nire maite duta da Jeiki eta Nilo ibaia ikustea. Aporai! Baino. Ez etorri horrela inbidia ematera, Zango nuke. Esnatu eta Nilo ibaia ikustea, jo. Han piraguan ibiltzea gongo da, Nilon. Txatu du baiet. Angel Cuerdo kontatu zigun. Angel Cuerdo gintzun ez, hipopotamoak Nilon usatzen. ibilizela, baino, ejertzitoak eskoltatuta, edo lako zerbait aritu zela piraguanan, orduan ez dakit plan erakargarriena den, Indiokorak esan du egunon gaztiak Inigo dantzan dena eman dezu gaur Nekanek. Inigo ia erortzen zea Gorkak. Baina lasai, nik dena kontrolpean dukan. Indiokar jarri puntuak eta Gorka Orbizuren diska berria. Ea Durangon elkarrizketa egiteko aukera daukagun. Ordu eta 15 minutu dio Gorkak. Beasain Ordizia eta Tolosan geldialdia egiten du. Ordu eta 15 Donosti Zumarraga oso ondo dago. Bai, ez dago aizki. Kotxez ere 50 minutu beharko lirateke, beraz, ez? Oso ondo Gorka. Akaitz, behiratu eta akaitzek. Enez inoz Donosti Zumarraga zuzenen joan. Ez da ni ere. Zuzenean ere ez, zuzenean inoiz joan nintzen, baina batuta pixka bat hemendik Donostia da hemendik Zumarragara daukadana, bai, hor nun bait, eta... Bueno, gero galdetuko diogu usuek ergetari. Hori da, bergoratzen garen. Nik onartu behar dizuet zerbait egipziarragoa espero nuela, baina Beryl Musiken kantu hau, igual pixat epikotik gertuago da, egipziotik baino. Maiteutekin jarraituko dugu, eta Goiuri Ezeiza Arandia, zuri dagokizu maite dut, ez da? Bueno, gauza asko. Eneko esan du maite dut, abia? Eneko da. Eneko, zure maite duta. Eneko. Vale, nire maite duta da, vinilok entzutea. Ara? Baiz, niri, musika formatu fizikoan edukitzea baita gustatzen zait, baita frikikeri gauza bat, ezta?
Eta hori gustatzen zait. Eta atzo, kasualidadez, asteburu honetan vinilo berri bat erosiet, eta hori entzuten ari nintzen atzo, eta esan ze ondo. Ze ona. Nik atzo jaso nuen ere vinilo sistema berria osatzeko falta nuen pieza, jo konturatu nintzen kable bat ere falta dudala. Izango ditut horrelako 20 kable RCA kutre horiek, besterik ez dut behar, etxean bat ere nuen, eta ezin izan nuen estrenatu. Eta gaur banoa Milanera, beraz, igandera arte ezingo dute probatu, baina badaukat gogoa. Badauzkat vinilo asko sistema osatzearen zai estrenatzeko. Eta zaizkit pilatzen batzuk, beraz, badaukat plazera eta bestetik pixkat gogoa ere. Goiuri gogori gabe dantzan, Inigo Dandolo todo eta berriak alduen egiten. Bueno, sin comentarios. Hori da. Indioker, Buruntzaldean etzara oso ongi etorri izango, Bueno, ez Buruntzaldean ez, Tolosaldean, claro. Aiztondoko baiaran. Aiztondoko baiaran etzara ongi etorri egia. Goiuri, nuen eta zituzun ekartzen karakol batzuk bazkaltzeko batean, orduan barkatuko dizu. Goiuri zizaren zina zure maite duta. Nik barkatuko nauzue, baina txundituta jarraitzen dut Louvre museoko lapurretaren kontu honekin, eta badaude munduan noski albiste askoz garrantzitsuagoak, baina niri entretenimendu ugari eskaini dit azken orduetan gai honek, ze geroz eta gehiago gustatzen zait, iritzen zaigun informazioa, ze geroz eta zinematografikoagoa da. Orain esan dute, naiz irratian gure lankidek aipatu dute, Louvrek egin duela pixkat zenbat milioiko lapurreta bat izan den, 88 milioiko lapurreta bat izan da, eta gainera esan dute, ez dutela baztertzen, langileen kooperazioa izan dutela lapurre. Langileen kooperazioa egon da. Bueno, ezin dugu baieztatu, baina hori ere aztertzen ari direla. Horrek pauz pixkat ematen digu esan dut, langile klaseare ari da nola baite. Irabazi bat, etekin bat ateratzen operazio historiko hortatik. Noski, Napoleonek bere buruari jarri zion emperadore tituloa, orain jendea joan da, eta Napoleoni lapurtu dizkio, bitxiak, ez dago gaizki. Napoleon ados egongo dela horrekin, zuk, ez? Oso alduntze harik eta ederra izaten ari da. Gauza esan baizut, bitxi lapurrik handienetakoa munduan izango zen Carmen Polo Frankoren emaztea esaterako. Adibidez. Kontatzen dute Donostian, ja ez da geratuko hori kontatzeko moduko jenderik, baina euren gurasoei entzun da, nola dendak izten zituzten Donostian Franko bisitan zetorrenean, zelako Carmen Poloara, eta ez, pasa estatura, pasa zeara, eta horrean zurin ordaintzen gero, eta horrek lapurtu zituenak, ikaragarriak dira, beraz, Napoleonek ere erdia lapurdutakoa zuen. Hori gizateriaren ondare den eta denona behar duen, noski entzuleok ezkara esaten ari lapurreta hau ondo dagoenik. Eta gainera bukatuko du beste artxi aberatsa den pertsona baten eskutan. Eskutan, bai, noski, baietz baino, nik aipatzen nuena da, oso kutsu zinematografikoa duela, ez? Eta orain, albisteak entzuten ari naizela, eta badirudi telesail edo pelikula bateko sinopsia entzuten ari naizela, eta egia da, aizu interesgarria egiten zaidala, eta pentsatzen dut norbait hasiko dela laister, gidoi bat idazten gertakariekin, pantaila handian ikusteko hauxe gainera, ez, dena da ikusgarria da. Egun argiz sartu dira lapurtzera, garabi bat erabili dute. Bisitariak jada museoan zeuden. Bisitari batek grabatu egin ditu. Ies egin dute. Ies egiterakoan erori zaizkie hainbat bitxi, ez egin bat 100.000 euroko balioa dutenak, eta antxe geratu dira bazterrean botata. Joan dira, ez dakigu nor diren lapurrak. Ez dituzte topatu. 88 milioi euroko balioa du lapurretaren gehiketa horrek. Agian, Louvreko langileek bat egin dute zearekin, lapurrekin. Eske, dena da, iristen zaidan guztia da, eske, zoragarria? Atzon zunun, furgoneta bat utzi zutela, erreina izutena. Hori zuten zuen. Nik atzo Euskadi irratien entzun atxalden, furgoneta bat utzi izutela, bi aste lehenago, bi aste o 10 egun lehenago lapurtu zutena Parisko inguruetan, mudantza furgoneta bat. Eta printzipioz erreina izutela, baina azkenen etziela denboek eman, da utzi dutela motoko kasko bat, motozerra bat, eta
furgoneta bat. Ah. Atzo entzun, Eske- nire jakintza honen inguruan. Eske, oso. zoragarria da. Bertan dauden turista euskaldunei, haien norbait entzuten hariko da bigarren kafea. Ez dut uste Parisera joan eta bigarren kafea entzuten jarriko Zergatik ez. den norbait, baina zergatik ez. Entzuten ari bazara jakin dezazun gaurtik aurrera berriro irikita dagoela museoa, itxita egon dela azkeneko bi egunetan lapurretaren ondorioz, gaur irikita dago, orduan, joan nahi balin baduzu eta zerbait lapurtu, agian, orain daunea. Gero etorri eta kontatu. Etorri eta kontatu, eta banatu, ez? Eta zer banatu. Lapurtutako. Lapurtutakoa? Noski. Zer bestela, hazen negozia egiten duen. Bueno, bai. Bueno, negozioa bereiek egin dutena. Adibidez, Montijoko Eugenia Emperatrizaren koroa galdu egin zuten, eta dauzka 1.300 diamante eta 56 esmeralda. Pentsa, nik bat diamante txo batekin nahiko adet. 1.300 egiten duzu hor banaketa bat. Tori, diamante bat bakoitzaren zat. Eta ez, utzi dute botata hor pasioan. Norbaitek topatuko zuen? Nola norbaitek topatuko zen. Baten jasoko zuela. Jasoko zuela. Lurreko langileek. Bai, ba. Igual diamanteren falta zaio dagoeneko. Grabatzen haitu beharren beste turista horiek, Karo, bai. dena ezin da esan, baina. Souvenir. Hori da. Bueno, ba hori, nik nagoela gai honekin txundituta. Bueno, gara dibez peza horiek ezingo dituzte saldu ez dakizen bat urtetan. Bai, hori da esaten dute, esan dute baita ere, Lubreko langileek eta dituek saltzeko oso zaiak direla pieza hauek. Orain pertsona bat bere jauregian katu bat ola Laztantzen? laztantzen. Nik nahi ditut. Eta nik uste dut hor badagoela beste pelikula bat. Gero, pelikula hori izan daiteke pixkat oso serioa edo pixkat Austin Powers izan daiteke. Austin Powerseko gaiztoa egon liteke oraintxe Napoleonen bitxuiek erosi nahien. O Pantera Arroxa. Dago pelikula bat niri asko gustatzen zaidena, uste dut 2003koa dela Pantera Arroxaren bertsio berri bat, eta baita ere lapurtzen dena da arroxa koloreko diamante haundi bat, eta Beyoncé agertzen da pelikula horretan. Eta oso graziosoa da, eta agian gaur hori ikusiko dut. Orain nagoela gai honekin zer otxon dituta, agian lapurreta honi buruzko pelikula ikusiko dut gaur gauen. Ez da bat Gauean, ze arratsaldean joango naiz ikustera, Iturralde dokumentala. Nire bai. Ara, begira. Iturralde dokumentala ikustera joango gara, hemen, gure herriko baserri baten, oinarri hartuta, gauzak txok kontatuko dizkigute, eta egian ikusiko dut Iturralde, babarrunak afalduko ditut, eta gero Pantera Arroxa ikusiko dut. Nik ezingo dut ez zuek ikusiko duzen hori ikusi, ez, enek hori gomendatuko diotan hau ikusi, saioa bukatu eta banoa Milanera, grabazio batera, baina auzolangintza dokumentala, gure kolaboratzaile den Iker Iriarte eta hemengo lagun dugun Pablo Dendaluzeren artean osatutakoa, gaur Bilabonako, esango nuke zinean izango dela. Gurea zineman, ez da? Auzolangintza, arratsaleko 8:00 izango da, eta solasaldi eta guzti izango da bertan, hau ere, gure iraganari eta gure izakerari buruzko lana, dagoeneko emisio batzuk egin dituena, baina gaur Bilabonako gurean izango dena, beraz eneko hartik harrapatze bazaitu, etxetik harrapatze bazaitu. Bai, bueno, ikusiko da. Agenda zehaztu behar dut. Aukera polita daukazu. Nire maite duta ez, baina lehenengo akaitzi eskatuko diogu, prestatu aldezu, zure maite duta akaitz? Ez, beti saltatuko dutena nahizakien entortzen ez, baina beti harrapatzen azu. Bai, noski. Bai, bueno. Nik esan behar nun, udazken kolorea gustatzen zaizkitela. Gaur gaina hortaz pixkat itzingo deu. Pentsatzen ez dakit lehen urten ikasturtea udazken kolorei buruz hizketan hasi genuen, edo guain dela 2, enez oso ondo goatzen. Baina, kontatunez gehiago gustatzen ditela olako notizi, ez dakit nola ditu, mami askoko notizia hauek olako giro batean komentatzea. Interesgarregoa da. Begira, oso polita. Ados, gustatzen zeu, nik nire maituta aitortuko dizuet, nago pixkate nagiak eta ilusioaren arteko giro batean gaur hegazkin bat hartzeko. Ze aspaldi zute hegazkinik hartu? Eta nire bizi moduan, nahiko dituta nago. Aspaldi, Gabonetan itxasua pasatzen nun. Jo, bai, klaro. Hori da nik, guain dela 12 urte hartu nola azkenegoa. Claro, baina zein da zure hegazkinekiko itura eta zein da nerea, ninago ituta. Hori da, ninago ituta, urtean 10, 15 galdi egitera, 20, ez dakit, asko, eta urtero. Eta uste dut... Daude, Taylor Swift eta Inigo Asensio hegazkinen kutsaduraren hor bat egiten du. Bakarrik berak pribatuan egiten duela egan, eta nik bela... Beste viaje egite baino zuzuri da igual,
merke bat, Ja, pribatu bat eukitzea. Bueno, kontua da, urtarrilean Kolombiatik eta Panama, Mexikon grabatutako dokumentaletatik bortatu nahi zenetik, uste dut ez dudala hegazkinik hartu. Ez da, sentxazurik, bueno, ez naizela oso urrunera joan. Eta akaso, bai, horrentxe jaztuta nago. Bueno, sentsazio daukat aspaldi naizela erretik atera, eta gogo puntu bat badaukat, eta era berean nagi puntu bat ere, bai? Baina, bueno, Milan, Suitza, Pinerolo, eta horrelako euskal kirolari batzuk grabatzera urrengo egunetan, eta esango nuke, nolabait, maite dudala sentsazio kontrajarri hau, bai eta ezeko giro hau, beraz, hori izango da, gaur nire maite duta. Asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten. Ez ditu gauzak argi, are ilunak orain. Horrelaxe, hementxe Akaitz Arasolarekin berriz ere iraganen utzitako gaietan murgildu behar dugu, eta gaur aipatu ibilbide bat, Gorka Orbizuren kantu bat izan zitekela, baina ibilbide bat ere izan da Akaitz Arasolaren asteburuko plana. Bide horia, horrelako zerbait dituko genioke. Epa, mikroa. Gaina behi da etxon izen Eloiarren, gazteleraz senda amarilla izena, eta, bueno, amarillo, horia, oso argi, senda, ez zitzaiten, entzago senda gehiago izango litzeke bide zidor, edo, bueno, gu bide itzen zuen bitxur, baina, bueno, Eloiarrek gomendatzen zuen adiera, bide, orduan, bide horia. Netzago xarma galtzen du, senda amarilla, bueno, adirazten duen guzti horrekin guain kontatuko izet, askoz erakargarri eta askoz gehiago kontatzen dula iruditzen zait. Baina, bueno, Pirinetako sobre Puerto eskualdean ibili naiz, Alto Gallego zonaldean dagoen eskualde txiki bat, Bieskas, Sabinanigo inguru hortan dago, eta inguru honetan daude hainbat herri abandonatu, aurreko, bueno, 20. mendeko 60, 50 garren hamarkadatik aurrea, abandono prozesu bat jasan zuten alde batetik, aipatu dituten herria handi horiek industrializazio prozesu potente bat jasan zutelako, eta bestetik Francoren gobernuan politika forestalak intzituztelako, bueno, olako zonaldeak espropiatu pinu landaketak iteko, garai hortan oso igadura arazo handia zeolako alde batetik, bueno, Ebroko kuenka guztian, nola esateko, eta baita Espainia estatuak buru jabetasunaren bidean egurra eta materiala behartzulako bere garapen prozesu hortan. Orduan nolako herri galduak abandonatuarazten zituzten, bueno, urtegiak indeintzan bezala, ez da urtegi bat iteko herri asko ustuarazte zituzten, prozesu berdina, baina pinu landaketak egiteko. Eta inguru hauetan, sobre Puerto izeneko herri hontan, inguru hontan daude herri asko abandonatuta arrazoi honengatik, baina daude, bueno, dago bat oso ezaguna intzana 1988 urten, Julio Llamazares idazleak, nola bai esateko, idatzizulako lluvia amarilla, euri horia, izeneko eleberri bat. Eleberri hontan kontatzen du Ainieye izeneko herri bateko, bueno, niona izen herri honetako, azkeneko pertsona asmatu batek nola bizi izan zituen bere azkeneko egunak.
Orduan da oso polita, da herria hiltzen ikusten da, eta pertsona bai hiltzen. Aida, eta aldi beren udazkenean kokatzen da, edo bai. Udazkenean kokatzen da historia hau, eta orduan zuaitzen ostoekin ikendun similoi lluvia amarilla, ostoak ere hiltzen nahi direlako, eta horitzen nahi direlako, oso polita da. Oso gomendagarria entzuleak, ez bali badu irakurri liburua bintzat, irakurtzeko. Oso motxa da, oso errex irakurtzen da, eta, bueno, barrunak mugitzen ditun liburu horietako badala iruditzen zait. Eta, bueno, esan bestik ez dago, herri hauek ez dauke inungo gaur egun oinez beste biderik iristeko, tordun ibilbidetxo bat in behar da, beran daon herritiken, Oliban izeneko herritiken, eta, bueno, uste 8 kilometro jun, da 8 kilometro etorri diela azkenen ibilbidea, 8 inguru, denetara uste 20 genitula, eta ibilbide hontan zehar ikusten jutezea, bueno, bi herri Olibanetik abitzezea, eta bi herri pasatzea zu Berbusa, eta Ainielle dala azkeneko herria, bueno, gure kasun azkeneko herria, aurreago badaude beste batzuk. Eta oso ibilbide politia da, ze azkenen ikusten duzu ingurune bat gizakiaren esku hartzerik gabe nola evoluzionatu duen. Gizakiaren esku hartzerik gabe, komila tarten, zatik gaur egun abeltzaintza minimo bat badao, eta baso ustiak eta minimo bat ere badao, baina justu herriak dauden zonaldea oso zaila da iristen, garai bateko mando bide hortatik ez balin bada, eta orduan oso egoera landaretzak oso ondo hartu du, eta evoluzionatzen nahi daia gizakiaren esku hartzerik gabe. Oso alde batetik politia da ikusteko landareriak nola evoluzionatzen duen olako gune baten, bestaldetik ikusteak hainbeste etxe, hainbeste gizakiak eta familia asko bizi izan ziren inguruneak erabat abandonatuta, erabat hausita, etxeak eroita, Elizago kanpandorrea bakarrik gelditzen dira, denak landareriak hartuta, alde batetik ikusgarria da, baina bestaldetik pena pixkaten baten du ez da, ni behintzat oso errex imaginatzen dut, garai bateko bizitzak hor nola izango zian. Orduan, hau aipatzeko, eta gero de baita nik dauzketen, nola batzutan antiajo batzuk jartzeko defekto profesional izangoa, ikusten dela nola garai bateko soro eta baratzak eta nola zion dena inguru dut. Orduan, ulertu behar dut daudela mendiegal batzutan oso aldapatxuk diena, herria erabat aldapatxuk zian naiztan plaza, gutxi gora bera, nahiko zela itxuan daun, baina inguruko mendiegal guztik daude terrazaz bihurtuta soroa itxeko, batez ere garai hartanan garia eta olako zerelak itxe zituzten, eta harrigarria da nola dauden ia 2 metro eta erdi gutxi gora berako paretak mendiari eusteko eta leku zelaiak itxeko. Patrimonio forestala jatu zanen despropiatu zituen lur hauek, inguru guzti hauek entzitun pinuz landatu. Garai hortan pinua landatzen zen, normalen inguru honetan pinus silvestris. Eta orduan oso, nola esango nuke, paisaia oso homogeneoa da, ez dauke, lluvia amarilla esaten duen liburuak eta imaginatzezu beste kolore batzuk. Baina de baita esan behar da, hainbeste pinun tarten sortzen dian isla txiki eta pinuan azpin dauden landareri guztia hortan, sortzen diela kolore batzuk oso kuriosok eta azkenen igual bestela heluketen hainbeste atentzioa dituko, baina pinurian berdetasun konstante hortan tarten arbola bat ateatzen danen beste kolore bat daukena, eta udazkena izaki, 1000 kolore zeuden gorrik, berde argiko, berde ilunagok, berde horiztagok. Oso politia da koloren paleta guztioi. Herrian batez ere politia zan, aurrena Berbusa jatzezea, eta gero Berbusatiken Ainieiako biden, sartzen hastezea morrena glaziar baten bezala,
Eta Morrena glaziar horren paren... Barkatu, zer da Morrena glaziarra? Morrena glaziarrak hiltzen zian lekua. Glaziarrak bere sedimentu guztik uzten zituzten lekua. Gaur egun ez da gizakia bizidanetik hor, bizi izan zanetik ez da Morrena glaziarri, baina Morrena glaziar deitzen zaie mendietan uzten dituzten nola forma berezi horiek, eta glaziar bat eontzala. Horentxe ikusten ari naiz hemen, enuen kontzepte inoiz entzun. Bai. Eta Morrena glaziar hortan sartzen hastezea, baiara luze bada, eta baiara luze hortan da berbusa egal baten, baina inieia sartzeko sartu behar bezu azpi baiara baten bezala. Eta azpi baiara hortan sartzen zeanen ikusten duzu ordu arte indezun ibilbide guztia, dena pinuz josita, baino daude ingurune batzuk, arrazoi ezberdinegatik pinuak ez dula azitzeko tarte aukit, orduan daude beste landare batzuk, normalen dienak aginak ez. Makalak, xurxuriak, mendilizarrak, olako landarek gaina kontuatu nintzen gauz batetaz, da hemen udazkenak dauzken kolorek eta han dauzkenak Pirineotan ez dira berdina. Desberdina dela. Oso ezberdina da, adibidez lizarra, hemen lizarra marroitu iten da, eta lizarra hori-horia aizan ostu eroitzen. Eta Lluvia Amarilla liburuan izena dator makalak, hainiei errekatxo batek gurutzatzen du, errekan erdialdea hola dago herria, gero beraxogo 1750 ingurua herritarrek denan arten konpondu zuten errota bat, gaur egun gaindiken abandonoan ondoren berrerekin zuten, eta gaur egun Elizan torreaz aparte errota bakarri dago zutik, eta erreka hortan segidan daude makal asko. Makalak die erreka ondotan egoten dien arbola luze hauek, eta urte garaiontan oso kolore, horistak jasotzen dituztena. Baino aldi beren, nola esan duten, beste landare askok, baita hemen ez ikustezteun kolorek jasotzen dituzten urte garaiontan, horitasuna zan erabatekoa. Zeuden landare pil bat, arbola pil bat, hori kolorekok, eta benetan oso polita zen, eta pena da oso egaldi hona itezula, eta aizeik etzeola, baina ziurrenik aize pixkat ingo egiten duen baten junezkeo, benetan izango zen euri horia, ze osto guzti hori horiek ateakozian eganateako ziren, orduan oso irudi polita izango zen. Eta adibidez, gustatu zitzaiten asko, beti berriz ere bueltatuz antiajo profesional eta sartu ginenen Berbusako garai bateko sorok izango zienetan, Berbusa herri iritsi aurretiken, atentzio asko ditu ziten nola nabarizan soron banaketa askotan arbolakin iten da, eta askotan arbola frutalakin, sagarra, gurdarek eta olakokin. Eta argizeon leku hortan de banaketa hola intzala, baino urten poderioz arbola horiek intzien hil edo naturalizatu. Eta naturalizatu ez esaten detenen da, ikusi genuen biden ondon soro bat dena zeola sagarraz, sagar basati zartuta. Ez zien sagar basatik, zen ama ziurrenik hoiena izango zen, garai baten atxona batek landatuzun sagar ondo bat, eta horren azitik ugaritu zien ingurun zeuden sagar guztik, gaina udazkena izan ez, ia denak sagarrez beteta zeuden da, kata polit bat ingenun. Bai, ze die sagar txiki-txikik, eta normalen mendin topatzen dien sagar txiki horiek izaten die oso mingotxak, eta ezin die jan oso tanino asko ukitzen dute, gurra jaten izala ematen du, baina nola zetozten etxekotutako landare batetik, batzuk jatea zeuden, beste batzuk ez, batzuk gozok zien, beste batzuk mikatzago zien, oso kuriosoa zan, eta pixkat leheno azpimarratu nahi izan dutena, ez da? Gizakiak hainbeste urtetan landutako ingurune baten abandonotiken sortzen dan elkarrekintza hoi, alde batetik badao gizakiaren ondarea, sagarra hauen ama izango litzekena, edo arrizko paretak, edo zeuden erkamet mugarratu guztik, baina bestaldetik zeon, eta gero pinu blandaketak, baina bestaldetik zeon de baita, landaretza basatian, nola baita esateko, berreskuratzen bere izan zen lekoi. Eta, oso ikusgarria eta oso politxeru juzteiten, eta oso gomendarria bai liburu irakurtzea, eta bai ibilbidea behin liburu irakurrita.
Erkametz lepatu aipatzen duzunean, erkametza da Quercus faginea. Aritzaren zerbait da? Aritzan familiako. Ados. Bai, da gune mediterraneo altutan ateatzen da. Aritzan oso antzekoa da, pixkat diferentegoa, espezie diferente dira, baina osto antzekoa dauke. Isekaz bait legoan Bueno, argitu ditugu kontzeptu batzuk. Ari gara bidaiatzen, bide txur edo bide hori horretatik, senda amarilla delako horretatik, sobrepuerto inguruan, Aragoiko Pirineoan, Gallego eta Ara ibaiak nolabait elkartzen diren gune horietan. Piraguesten paradisua ere bada, baina ikusten dut baso zain eta natura zalentzako ere paradisu bat badela. Bai, hori da, paradisu bat. Ege da, piragustak, guain komentatu duzula, askotan ikusi izan ditu, inguru hortan jote ganen mendia eta piragusta asko ikusi izan ditu. Eta beti atentzioa ditu, ez da holako daude, adibidez, sobrepuerto inguru hortan oso jende gutxi biltzen da, baina adibidez, gero Bielsa eta Sabinaniko inguru hortan jende asko ikustezu. Eta beti atentzioa ditzit, ez da nola dauden, momentu honetan oso udara honetan behintzat asko entzun dut, Pirineoak oso jende askoz bete daudela, eta gero eta jende gehiago jutzen dela Pirineota, baina guaindik badaude leku batzuk oso jende gutxi jutzen dela, eta kontu zibili behar deu, olako lekuk erakusteko garaian, den ezin da masifikatu, mendi batzuk, tontor batzuk ikusi ditugu dara honetan beldurgarri, Zango genuke. Ez dakit piraguan hoi berdina gertatzen da. Ez, zorionez gure kirolean lau friki izaten gara eta gutxi topatzen gara. Baina bai, kontu zibili behar da olako lekutan. Batez ere, eragin zuk ondo pasa behar duzu, baina zu pasata gero ez da ezin du ezer gertatu ingurune hortan. Zure presentziak ezin du eraldaketa bat sortu momentun konpondu ezin dana. Udazken koloretan entzuten aritu gara, udazken koloretan murgildu gaituelako akaitze Sarasolak, sobrepuerto inguru horietan, eta ez dakit azpimarratzeko besterik baute daukagune akaitz edo... Ez. Ez dakit hau jendeari gonbidapen baten edo besterik gabe... Gonbidapen bat area juteko. Bai. Area juteko, baino... Baino banaka-banaka. Baino banaka-banaka. Akaitz Sarasola plazer bat izan da gaur ere, eta aste batzutan berriz ere ikusiko dugu, Elker. Hoi da. Zaindu asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995 urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Entzuleo goizeko 11 puntu ditugu eta bagoaz azken ordukoaren bila, gure Bilboko estudio
Itxaso Leon lankidea antxe dugu, eta Itxaso egunon. Kaixo, egunon. Itxaso segundu bat emai dazu, orain bai, egunon aurrera. Orain, entzuten dira zue? Aurrera Itxaso bai. Aurrera ba. Bagoiz honetan besteak beste, Carles Puigdemont Generalitateko presidente ohiaren abokatuak Gonzalo Boyek iragarri du Juntsek adimen artifizialarekin egindako bideo bat salatuko duela gorroto delituagatik. Bideo horretan, Alianza Katalanaren buruzagia Silvia Aurriols Puigdemonten gorpua zapaltzen ikusten da. Gorroto delitua dela iritzita fiskaltzari jakinaraziko diotela adierazi du Boyek zer Katalunian eta azpimarratu ezer ez egitea erabakitzen badu agintari judizialak ere jakinaren gainean ipiniko dituztela. Un delito de odio y evidentemente lo pondremos en conocimiento tanto de la Fiscalía y si la Fiscalía decide, como siempre, no hacer nada, pues lo pondremos en conocimiento de las autoridades judiciales porque esto no se puede dejar pasar. Adimen artifizialarekin sortutako bideoa denez, nondik sortu den zehaztu ahal izango dela uste du Boyek. Eta jakin dugu ere, gaur goizean istripu bat izan dela Nafarroan, koreare erromes bat zauritu da, N125 errepidean Larrasoainan gelditu ezten ibilgailu batek harrapatuta. Gertakaria asteazken honetako goizeko 7 aldera izan da, erromesa Donejoako bidea egiten ari zela, bere nazionalitate bereko beste emakume batekin batera. Bazterbidetik zijoazen, une jakin batean gelditu ezten ibilgailu batek harrapatu edo kolpatu duenean foruzaingoaren arabera. Lagunak eman die abisua larrialdiei aipatutako iturriaren arabera eta bertaratutakoei bakosta egin zaie haiek aurkitzea oraindik erabat argitu gabe baitzegoen. Foruzainak ez ezik, osasun langileak ere mobilizatu dira eta Nafarroako Unibertsitate Ospitalera eraman dute politraumatismoekin. Gogora ekarriko dugu ere gaur goizean motozale bat zauritu dela Donostiako saihesbidetik zijoala errepidetik aterata segurtasun saileko iturrien arabera. 22 urteko motozalea Donostia Ospitalera eraman dute eta 9 pasata errepide hori berriro ireki dute. Eta oraintxe goizeko 11 diren honetan errepidei begira zer topatu dezakegun, 3 kilometroko autopilaketak uneotan N622 errepidean, Gasteizaldean eta A1 errepiderako norantzkoan bidelanak direlata kasu honetan. Errei bat itxi behar izan dute bertan. Hoiek orain arte eguneratzeko genituen kontuak. Eskerrik asko Itxaso Leon, bagoaz aurrera eta esan da bezala gaur doinuetatik haratago tartearekin, egingo ditugu hurrengo minutuak uxuek erejetarekin, hementxe soinu frogetan murgiltzen garen bitartean. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Astero bezala badakizue, hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Asteroetako lehen gomendioa, aspaldi entzun gabe nuen The Tallest Man on Earth izango da. Disko asko ditu, Sueziatik dator, The Tallest Man on Earth, eta gaurkoan Love is All kantua ekarrena izan dizuet. Berezia da, tipo honen ahotsa, ematen du egurrean zizelkatuta dagoela, badu alako Bob Dylanen antza esango nuke trobadore klasikoaren kantatzeko modua, gitarra eta arima, horixe da, ala definituko nuke The Tallest Man on Earth, eta niri izugarri gustatu izan zait beti, baina aspaldi entzun gabe nuen, eta lengoan ala nola algoritmoak gomendatuta entzun nuen, eta esan nuen, hau, aste honetan doinuetatik haratago saioan gomendatu behar dut. Beraz, esan bezala, Sueziatik zuzenean, The Tallest Man on Earthen Love is All. I walk upon the river like it's easier than land. Evil's in my pocket and your will is in my hand. Oh, your will is in my hand. And I throw it in the current that I stand upon so still.
Love is so from what I've heard, but my heart's learned to kill. Oh, mine has learned to kill. Oh, I said I could rise from the harness of our gold. Here come the tears, but like always, I let them go. Just let them go. Now spikes will keep them falling from the heavens to the floor. Future was our skin and now we don't dream anymore. No, we don't dream anymore. Like our house are made from spider webs and the clouds were rolling in. Love is sold from what I've heard, but my heart's learned to kill. Oh, mine has learned to kill. Oh, I said I could rise from the harness of our gold. Here come the tears, but like always, I let them go. Just let them go. Hortzen dugu The Tallest Man on Earthen Love Is All kantu puska. Aste honetako bigarren gomendio gisa Iron and Winen Naked As We Came ekarri nahi izan dizuet. Iron and Winen atzean Sean Beam artista aurkitu dezakegu, hau ere aurrekoaren tankerakoa esango nuke sinpletasunaren maisu bat dela, eta kantu hau ere ikusiko duzue zein goxoa den, ze elementu gutxirekin lasaitasun izugarri hori nola lortzen duen. Benetan abesti berezia dela iruditzen zait, oso Iron and Wine zalea naiz, berriz ere sinpletasunarekin eta elementu gutxirekin gauza asko esateko gai delako, eta bazari esan Naked As We Came kantu hau benetan begiak itxi, arnasa sakon hartu, eta egan egin eta gozatzeko moduko kantua. Beraz, hementxe duzu aste honetako bigarren gomendio gisa Iron and Winen Naked As We Came. She says, wake up, it's no use pretending. I'll keep stealing, breathing her. Birds are leaving over autumn's ending. One of us will die inside these arms. Eyes wide open, naked as we came. One will spread our ashes round the yard. She says, if I leave before you, darling, don't you waste me in the ground. I lay smiling like our sleeping children. One of us will die inside these arms. Eyes wide open, naked as we came. One will spread our ashes round the yard.
Hortxe entzun dugu Iron and Winen Naked As Became kantu puska. Aste honetako 3. gomendioa Laura Marlin artista britaniarra izango da. Bere Held Down kantua ekarri nahi izan dizuet. Hain zuzen, irakurtzen nahi, Song for Our Daughter diskokoa. Zer esan Laura Marlinen inguruan aspaldi ezagutu nuen artista bada eta benetan maite dut. Kontatuko dizuet nahiko nerabe zela hasi zela kantagintzan, eta gainera Britaniako alako harribitxi gixan ere, ez dakit kontsideratu izan zen, edo izendatu zuten, eta diskografia luzea du esan bezala Ingalaterratik dator, eta gainera bertako folk tradizioa oinarri duela ere esango nuke, baina era berean alako begira, ez dakit, modernoago bat gehitzen diola. Aurreko kantuan bezala, azpimarragaria irutzen zain Laura Marlinen kantatzeko era eta bere lasaitasuna transmititzeko modu hori, baina era berean indarrez kantatzen duen emakume bada eta benetan kantatzen duen horri egia dario. hori esango nuke bere kantatzeko moduari izugarri gustatzen zait eta horregatik ekarri nahi izan dizuet gaurkoan aste honetako 3. gomendio gisa. Laura Marlinen Held Down kantua. I woke up, it was 4 in the morning, clear as all hell that you'd already gone. But you know it said, dear, you know I hate to disappear, but the days are short and the nights are getting long. And I just meant to tell you that I don't want to let you down. And I just meant to tell you that I don't want to get you wrong. Get lost in the crowd, seen unseen. Say what you mean. You sent me a book, but you gave up a look, but I just don't care for, and I cannot get through. But you're writing again, and I'm glad, old friend, to make sure you write me out of where you get to. I was just gonna tell you that I don't want to let you down. Get lost in the crowd, seen unseen. Say what you mean. 'Cause we ought to be here now, and we ought to be held down, and we ought to be here now, and we ought to be held down. I woke up, it was 4 in the morning, clear as all hell that you'd already gone. You know it said, dear, you know I hate to disappear, but the days are short and the nights are getting long. And I just mean to tell you that I don't want to be let down. Get lost in the crowd, seen unseen. Say what you mean. Hortxe entzun dugu Laura Marlinen Held Down
kantu puska. Aste honetako azken gomendioa duela ez hainbeste deskubritu nuen talde bada, beraien izena Camp da, B-A erabiliz idazten dute, eta kantua By and By. Camp hirukote bada, Ohiotik datoz, estatu batuetatik, eta gainera kuriositate bezala aipatuko dizuet, beste talde asko bezala lagun izaten hasi, gitarra akustikoa joaz elkartu, eta pixkanaka onditzen joan zen talde bat izan zela. Esan bezala, unibertsitateetako kafetegietan eta jotzen hasi ziren, eta pixkanaka hirukoteak zalegoa bildu zuen, eta handitzen joan ziren. Gaur ekarri dizudan kantua gainera, By and By, mundu guztiko barkatu irratietan entzun zen kantua izan zen, hau da, izaten da, beti taldeak txikitasunetik handitasunera ematen dituen kantu hori, ez? Zubilan kantua egiten duen hori, eta beraien kasuan By and By, hau da, gaurkoan ekarri nahi izan dizuedana. Hauek ere folka egiten dutela esango nuke, dituzte country ukituak ere bai, eta benetan ez dakit, lagun batzuekin kanpinera joan eta sutondoan jo edo entzuteko moduko musika egiten dutela esango nuke, hala identifikatuko nuke nik bintzat, eta izugarri gustatzen zait. Ikusten duzuen bezala, gaurkoan dena izan da gitarra oinarri duen musika eta gitarra gehi ahotxe hori gehituta lortzen den sinpletasun horren aldarri bat, ezta? Beraz, azkeneko gomendio gisa, esan bezala, estatu batuetako Camp taldearen By and By ekarriko dizuet. Eta entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean ondo segi eta zain duzut, ezte? Driving through West Virginia, and I've seldom been thinner, with that chip on my shoulder. And this past year I got so much older. Looking back over my chair, I've been so numb for so many years. Now I'm thinking about her every day on my mind a typical way. Are you a life force? Thinking about her every day on my mind a typical way. Are you a life force? And it's so easy to be blinded by the light, to feel lonely in the night. And it's blowing in the breeze, babe. I got dust in my eyes and rust in my mind. I'll be home come next spring. Won't you say you love me later, by and by? Looking back over my life, spent the most of it tongue-tied, holding my belt tight. It's just me and the stars tonight. 2 fingers and a tight line, keep my head above the alpine. Wish I'd spend more time listening to her speak her mind, thinking about it every day on my mind a typical way. Are you a life force? Thinking about it every day on my mind a typical way. Are you a life force? Thinking about it every day on my mind a typical way. Are you a life force? Thinking about it every day on my mind a typical way.
Are you alive for me? Asteazkena da, baina igande kutsu hartu diote egunari. Badakizue, estudioko lau paretetan argi izpia sartzean kafe bat eta musika ona, asteko azken orduetan, ez dugu besterik behar. Zato zentzule, gure magalera, gure barru hauetara, babestu eta zainduko zaituztet, zuen ama banintza zela. Goixoki kantatuko dizue gure gonbidatuak orain, hemen gaituelako zai, bihotzez, eta ez da erraza hori egitea, ez da erraza hemen abestu eta galderei erantzutea, hainbeste jenderen zorrotz begietan, haina euskor eta txiki. Beraz, Uxue, egizu poliki, buruz eta egiz. Sarreraren amaiera heldu da, eta beraz, has dadila elkarrizketa. Egunon eta ongi etorri, Uxue Kerejeta. Kaixo, egunon. Egunon. Esan diguzu. Ondo. Esan diguzu urduri zaudela. Batetik amarrea zenbat da egia urduri zaudela hori. Bost. Ordan. Bueno, orduan pixkat Iker Laurova, ez? Aitzakiari ezurra dario. Hori da. Hor kokatuko dugu. Bide batez, Iker Laurova aipatu dugula, urtarrilean izango da gurekin elkarrizketa akustiko hauetan, ze gizona erotuta dabil. Hola xaitortu zian, Inigo eskiatea, diskoan erortek zilako, baina berez oso momentu txarra zandanik toma Iker, holako xea zehaztu. Beraz, urtarrilean gurean izango dugu, baina bien bitartean, gaurko protagonista Uxue Kerejeta eta entzulearentzat ziurrenik ez ezagun egingo den izen bat. Nolabait musikan aritu bai, baina proiektuak berak, kantuen sormena, disko hau, kontzertuak, esan dezakegu Uxue berri xamarrak direla zuretzat. Bai, oso. Nolari zara bizitzen hilabete hauek esango dugu, ez? Pixka bat, momentu batean zure buruak erabakitzen duenean, kantuok bilduko ditut disko batean eta ez dakit batera edo noiz gertatzen den, eta kontzertuak eskainiko ditugu. Bai, ez dakit ja baduela, 2 urten ikustea hasi nintzala ideia honekin burun. Hori diska bat grabatu nahi nula, kanta batzuk banitu nidatzita, eta esan venga, diska bat grabatuko, Eta egia esan, urduritasunez, emozioz, bizidet hau guztia, bizi izan dut ere, eta nik uste bain ustenon hori bain arteko dena izango zala urduritasun hori, baina nik uste bain pixka gehiago bat nahola. Ez diadana atera dela, hori jendeak entzun dezake, eta nik uste bain pixkat bainago lehen baina urdurigo. Bi emanaldi egin dituzue, joan den astean, azken egunotan, astira larun bat. Hori. Intu jai espazioan izan zineten, gure lankide Mai Gorostiagaren txoko zoragarri honetan, Mai Gorostiaga, Bea eta gainontzekoen txoko zoragarri horretan, eta larun batean etxe giroan. Bai, hori da, Zumarran. Nolako izan zen? Bueno, jende asko etorri zan, larumatekon jende ezagun asko etorri zan, azkenen beti esaten da etxen jotzea, lasaitasuna ematen dizula, edo, nahi urdurigo jartzen dit. Ez dakidan jendea gehiago ezagutzen detelako doze, baina nahi urdurigo jartzen dit, eta ostiralekoa hemen intu jaien, hori baita etxe giron eta zoragarri. Zure biografiari errepaso azkar bat eginez gero, topatuko dugu, trikitilaria, pandero jolea eta beslaria, eta trikiti txapelketetan aritutakoa zarela. Oso desberdina da, oholtza batera igotzea, trikiti txapelketa batean, edo oholtza batera igotzea, zure proiektu pertsonal batekin kantatzera? Bai, esango nizuke baietz, ez? Azkenen trikiti txapelketa eta igotzea, hasiera baten bai izaten da, bai izan zan zaila edo, urduritasunakin bizi ezu, baina, ez zaude bakarrik, ez zaude zure proiektu batekin, eta hoengoa guztiz ezberdina da, nire kantak, nire musika, nire melodiak, orduan hori, berezi xamarra da. Baina esango zenuke, esperientzia horrek lagundu dizula nola baita? Bai, guztiz.
guztiz, bai. Kantu norberarenak, gero norberak aukeratzen du zenbateraino biluzten dituen kantu hauek, edo zenbateraino eramaten dituen esplizitoaren espaziora, baina aldeetako bat akaso horre badago, ez? Bat kantuan jartzen denean, bere bakardade, min, poz, ez da egit, denetatik, baina bere oso emozitatik konposatzen duela, ez? Eta hori lehenengotan oholtzaratzea, bai izaten dela pixka bat intimitatearen ostura bat, ez? Bai, aukeitut hor, barne gatazka batzuk, esaten letra hauek, oso nere dia, eta nik idatzi ditut, nire hori etxeko lauparetatan, eta esaten jendea irakutsi behar dizkiot, nire inguruko irakusten izkienen ere, esaten urduri xamar jartzen nintzen, baina nik uste modu polita baita erakusteko jendea ez, barnen daukauna bakoitzak, ze emozio, nola sentitzen ditugun gauzak, eta hori pasa dagoen. Jende asko kentzun ditu prozesuan zehar, diskoa sortzen ari zinela lagunei edo familiari edo bidalita. Musikari batzuk izaten dira, ez diot ezer erakutsi inorri, eta batzuk izaten dira, abesti honen 27 bertsioak entzun ditu nire lagun minenak. Kontura honintzan, uste non, igual prozesun zehar bai jendea inguruko gauza txikik erakutsi dizket, baina konturatu nintzen jadena grabatuta zehonen erakutsi niela, hau da. Gustatu ez, hau da, eta bai. Erabaki asko hartu behar dira, besti bat jazterako prozesu horietan, eta krisi asko bizi ere bai. Asko bizi izan dituzuzuk, nolako izan da prozesu hori, gora bera, Errusiar mendian buelta asko egin dituzu, edo nahiko konstante izan da, esango zenuke? Ez, bai izan da gora bera. Azkenen, lehen esan bezala letra bakoitzak, letrekin emozio asko azaleratzen dira, eta prozesu hortan, hori, gora bera bazabiltz. Eta, ez da xamurra nik uste prozesu hori, bizitzen jakin behar da ez, prozesu hori nola eraman, eta hori. Diskoa honela zehazten da. Haize bolada batek naraman moduan ies egin nahiean ikusi dut muga mendipuntako laino gardenak bezala kezbeteko nizuke zure garun zarra zauri negartibat zara. Zauri negartibat zara, gero jurik letren inguruan galdetuko du, eta nik ez dizut eskatuko kantu hauen inguruan kontatu nahi ez duzuna kontatzea. Baina bidaiatuko zenuke kantu hau sortu zenuen momentura, edo momentuetara, jakingo zenuke nun noiz eta zegirotan sortzen da nau? Bai, esango nizuke sortzen dela lan aste kaotiko, lan aldetik kaotiko bat, eta gero, aserretik, pixkat eta amurrutik nire inguruko, ez dut esango jende gertueneko gertuenekoarekin? Hori da. Baina bai inguruko jendeagatik, pixkat aserretik ez, askotan esaldi edoitz batzuk oso errex esaten ditugu, ezakit pentsatu gabe bestean zeragin euki dezaken ez, eta horrelako ezakit asarraldi bat eta gero idatzitako kanta badago. Zurekin diskonetan kantatzen duen esan ezineko Janire Arantzabek abesten du aurreko bere lanean hitz bat, denok dugula hitz bat, eta batzuk hiltzatuta geratzen direla, zuri esaldi hori hiltzatuta geratu zitzaizun antza. Bai. Txori egalari bat zara teiatu honen estalpean
aipatu dut, kantatzen duzula Janirerekin diskonetan, esan ezingo Janirerekin, kantatzen duzula Idoia Surmendirekin. Jongora, aztertzen gero kolaborazio bakoitza, baina Janireri diogun amodio eta maitasun haunditik, oso igandeak da Janire Arantzabe? Oso igande da, bere eguna igandea da? Ez dakit, egitu, egia esan ez dio galdetu inoiz hori, baina, idatzi honen kanta hau, ez dakit, bere hautsa ikusten unain, ez dakit, hain polit gera zitzakela, zitekela hemen, eta esan hon, kanta honetan, eta ala izan da. Zu sinestesiko jartzen barin bagara, niretzat Janire ostirala da. Bai, Bai, eta 7 zenbakia. Oia da, ja, beste baia batera eraman da, baina nik Janire ikusten dut eta sentitzen dut ostirala, 7 zenbakia, marroia, eta matematikak. Jazta, Barkatu. Goiuri ez eizak ikusten du Janire Arantzabe ostiral, 7 zenbakia eta matematikak. Eta kolore marroia. Eta kolore marroia. Nik ikusten dut Janire askoz igande astelenago, zenbaki bikoiti esango nuke. Eta kolorea, esango nuke, niretzat grisen txuri eta beltzaren jolas horietan dela Janire Arantzabe. Baina suerte pixkatekin entzuten hariko da eta berak erantzungo digu. Uxuek Erejetaren entrevistanekin jarraitzen dugun bitartean. Bueno, hau esan dezakegu Janire laguna dugulako. Bai, oso dugu. Eta berak eskatu gabe analizi bat egin diogulako. Uxuek gero nahi balin baduzu mikroak itzalita esango dizugu. Zuk nahi duzu Uxue parte hartu diagnosienetan? Diagnosi sinestesikoan. Venga, vale. Venga, konta iguzu Janireren astegunak, zenbakia eta kolorea. Nik bai ikusten dut igande astelen, zurekin bat iten dut nigo. Ez dakitzeatik 10 zenbakia bezala. Eta kolorea ikusten dut hor berde itzali bat bezala, baina hor baukala kolore pixkat, bai? Hola ikusten dut. Eta zure burua? Ze zenbakirekin identifikatzen duzu? Ez dakit. Bat zenbakiekin igual. Bai, zait. Izan daike. Janire 10 bat da. Gris 10 hau. Gaueko besakadak, tarantzak zerbezartean, nola ez ditu. Bat zenbakia aipatu duzu, lehenengo zenbakia, lehenengo diskoa, eta hala ere amaiera izena du, eta pixkat bitxia lehenengo diskoari amaiera jartza, ez? Azken disko bat izango balitz bezala. Gero egia da kantuak entzuten hasi, eta bueno, amaiera izeneko kantuak ere amaiera ematen diola diskoari, baina zergatik disko honen izena? Zergatik amaiera, hasiera bat irudikatzen duen proiektu batentzat? Bai, pixkat kantak idazten hasi nintzanen, sortzen nahi nintzanen, nien nintzen konstiente izan, zerbait amaitze zanen edo bukatze zanen sortzen ditula kantak, eta egun baten hor nebilen diskai 6 izenburu jarri, ez neon oso zentratuta ideia orokor baten, eta etxen jarri nitu nola papel guztik, idatzitako abesti guztik, mai gainen, eta esan ostra, hori, zerbait amaitu danean edo egoera bat amaitu, pertsona baten bizitza amaitu danean, idatzitako kantai hauek, orduan jo amaiera. Eta hortik atera zen. Biziko nintzateke beti, osotasun eterna lontan, burua galtzen nago. Diskoaren ekoizpenean zertxo bait ere murgilduko gara, zerorek grabatu dituzu ahotsa eta gitarra akustikoak, gero aipatu dugu, esan ezin eta Idoia Surmendiren kolaborazioiek, igandeak eta lore beltze kantuan, Itxaso Larrañagak grabatu ditu gitarra elektrikoak, Pedro Gonzálezek basuak, Beñat Armentiak gaur gurekin elkarrizketa akustiko honetan bidelagun izango duzunak teklatuak, eta Javi Castañok bateria. Gero, gure artekoa abestian, Joseba Loinazek grabatu ditu pianoak, teklatua, eta hain zuzen ere, Gaztain estudiotan egin duzue diskonen grabazioa. Nik ekoizpenean pixkat murgiltzeko azalpen hauek eman nahi nitun, taldeak grabatutako disko bat da, batetik. Zut hau azpimarra
bat badela, nolabait, zuzenekoan oraintxe dituzun taldekideek grabatu dutela diskoa. Zuturrek baduela eragin bat sonidoan, apostu organiko izan dela. Bai. Gaur egun joera handia dago, musikan elektronikarako, bateria 808 edo bateria elektroniko horietara, sintetizagailu askoren erabilerara, eta ondo, baina diskonek oso organikoak diren sonidoetara gara amatza. Bai, azkenen ni asko identifikatzen nahi soinu horiekin ez. Elektronika eta asko gustatzea, baina da mundu bat ez detena asko ezagutzen eta ez detena asko bidaiatu hortatik. Orduan, esateron, behar dut soinu natural bat, benetan badaukatena ez, eta nik uste diskontan hori aurkitu daitekela. Pianoak protagonismo asko, baina Armentia hemen daukagu, pisu asko dauka pianoak, diskonetan, hori ere holaxe da. Burua galtzen nago, hainbeste pentsatzea, Esan ezinekin egin duzuek erejetak igandeak abesti hau eta Janire Arantzabek erantzun egin digu. Ni oso igande naiz. Nori baino. Kabroiak, hause esan digu Janire, kabroiak, ni oso igande naiz, zenbakirik ez zaitzaizkit gustatzen, eta kolorea, ni naiz oso urdintzale, baina ulertzet esaten naizela pixkat grixe. Zeinek ezagutzen du ondoen Janire Arantzabek hemen? Ez duzu grixea esan? Esan dut grixetan txuri eta beltzaren jolas horretan. Bai. Uste dut, bete-betean asmatu dudala. Batzuetan min asko irekitzen dira eta ez dakit. Baina pixaren bat atzaldera, joguri oso ondo aidan marroiakin, asko gustade zait marron txokolate. Oen gainea, modan daula. Eske, Altzagarateko Whitney Houston beti azken garrasian, Nola irten hortik. Tira, poliki aurrera goaz, eta lehenengo kantu bat akaso eskatu behar diegu, bainat eta uixueri, oiuri, zagi galdera egin nahiko duzun aurretik? Ez, ondoren. Uxue, zoaz gure sete akustikora, eta zuen lehen kantua entzungo dugu, eta entrevistarekin jarraituko duz, esarraskiari ere, aurre egin behar diozu Leister. Oraintxe izango gara entzuleok, gure set akustikoan, bainat Armentia eta uxuek erejetarekin. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, uxue kerejeta, gaur pianoan, bainat Armentiarekin, nahi duzunean. Goizeko 11 ohearen ertz batean xuxurlatzen didazu, gitarra bati begira zaudela. Bart gaueko uztak eman digu ona, ze lastima hemen gelditzea gure artekoa. Beldurrari eutxiz, biluztu gara parean, itzen beharrik ez. Eskeni
dena dago isilpean, begiratzen nauzu, Espainiak eusten zauden jolasean. Ahots buskatu bat, biharaztuko dudana, gau bateko goza, bere horretan gelditua dena, beldurrari eutxiz, biluztu gara parean, itzen beharrik ez. Eskeni didazu, hobea, beldurrari eutxiz, biluztu gara parean, itzen beharrik ez. Eskeni didazu, hobea. Hortxe bautxuek erejetaren lehena, gitarra utzi lasai, horre mikroa jarri diogu gitarrari, Taylor zoragarri horri eta poltsikora sartu behar du prebioa, eta badatorre gure entrevista akustikora. Bestelako konsiderazioetan hasi aurretik, ze polit sonatzen duen Taylor horrek uxue? Zure lanak kosta zeizu ere? Bueno, zure lanak, dirua kostadu eta diru hori lortzeko lana. Bai, hori baietz, bai. Prebioak ondo sonatzen duen eguz. Hore, bili gara hor soinu proba egiten ari ginen bitartean, prebioak batzuetan bai da bestetan ez. Bai. Funtzionatzen ari da, eta ondo sonatzen du gainera, polit sonatzen du. Ja, horrela heltzen dion. Hasi orain, esanez, horrelako gitarra erosiko nuke, zein hori gertatzen zaio, etortzen den musikari bakoitzak. Izan daiteke, edozin pertsona, izan daiteke, Abraham Kupeiro... Nik, Abraham Kupeiroren kono erdiaroko hiek, bide batez Euskal Herria datorla izara Abraham Kupeiro. Bai, torriko da. Torriko da. Entrevistatzen dugun. Bai, egingo diogu bai. Abraham Kupeiro folk musikako, esango nuke bera Ponferrada ingurukoa dala, Bierzo ingurukoa, Leon eta Galizia mugakoa, baina uste dut ez dela galegoa, Leondarra dala. Eta hemen izan zen duela urte batzuk, eta handik gutxira audientzia masiboko saio baten ikusi genuen, Goiuri. Bai. Gu jaurti genuen. Bai, gu izan gara hemen, bai. Así que kontuz, a ver, amaitu behar duzun zuk ere... El hormiguero ontzan, ez? La resistencia. La resistencia. Zoragarria izango. Jun prestatzen, gizu galdetzen dutela zenbat diru daukazun, eta zenbat egin duzun larrutan azkeneko hilabetan. Beraz, jun erantzunak prestatzen. A ver, kontzertu asko izan ditu, beraz, larrutan gutxi, eta dirua ere gutxi. Ze kontzertuak dirua galtzeko egiten ditu gaur egun. Ya lo creo. Kontoda nik Abraham Kupeiro ipatu dela, esateko, Iñugok, etortzen den musikari guztien, musika tresna erosi nahi duela. Orain, horrelako gitarra bat. Baina, interesatzen ezit asko instrumentuak, gogoan dut. Eta orain ez dut izena gogoan izango instrumentuarena, baina gurekin izan genuela, orain artistaren izena beraretzait etorriko, amatxo maitia. Durangoko azokako gure Palentin inguruko lagunik gertukoen nago juri. Irrien laguna. Irrien burrumba. Eki Lambert. Eki. Eki Lambertek badu Irrien burrumba bigarren kafeko kanturik gustokunetakoa da. Asko kantatzen dute gure lankidek hemen ere. Zuen volumen pedalo bat. Egur kolorekoa. Zoragarria. Eta nik azken aldian bakarrik ere looperra ibiltzen dudanez, volumen pedalara eramatzen dut, baina olako hain sensibilea eztan bat, eta ikusi nuen, esan horrek, oso ondo funtzionatzen du. Bai, funtzionatu eta balio ere antzeko balio zen. Baina, bai, bida, gauzat kontatuko dugu, soinu proban gertatu da, usuek ere jetari egiten zaiola gitarra hori txiki xamar, eta nik hori baino txikiago bat erosen nahi duela, bera baino ondiagoa nahi zenean. Eta zergatik nahi duzu txikiago bat? Erosio egiten zaidalako. Nik usueren tamaina antzekoko gitarra merke badaukat, hitz egin dugulen, Harley Benton batzuk ere baduzuna, eta horrekin bidaiatzeko hasi nintzen, iloba bat oparitu nion, gitarra jotzeri utzi zion, eta hasi nintzen horrekin, eta gero gustu hartu, erresago hobeto jotzen dut. Sentsazioa daukat. Bai, izan daike. Eta gure taldekide, eta hemen etxiontako lagunden Ander Zubilagak badu maton mini bat, are txikia oraindik, eta duela gutxi kontzertu batean ere gitarra pila geratu zen, arenarekin jo nuen, eta
Aberia derregin dut. Bai, 1500 izena du. Eta metxera noin beharko da momentuz. Baina zure Taylorra zoragarria da, eta oso ondo sonatzen du, beraz, plazar bate, horrela giro akustikoetan instrumentuen goxotasuna eta instrumentuari eskintzen zaizkion orduak, dena, estimatu egiten dira. Ze beste instrumentu batzuk jozen dituen iraganean, baina gitarrarekin, ari zara ikasten eta orduak sortzen. Bai, lo creo. Soinu polit bat ateratzeko azkenen, hori ez da nere betiko instrumentua, orduan, behar da denbora, goxotasun bat hartu hartzaio gitarrai ere, eta hortan nabil. Ahotsa instrumentuen zerrendan kokatuko bagenu, ze hau garrantzitsua da, zein esango zenuke dela zure lehenengo instrumentua? Ahotsa. Ahotsa, ez da. Eta bigarrena? Ai, ostra. Argi esan barnon trikitixa, baina ordu da trikia edo gitarra, gaur egun ez dakit. Dudan. Bueno, jarraituko du disko pixkanaka aletzen eta kantu honekin gure artekoarekin egingo du aurrera. Goizeko 11ak ohearen ertz batean xuxurlatzen didazu gitarra bati begira zaudela bart gaueko uztak eman digu ona. Jendeak esaten du gaur egun diskoekin arazoak izaten dituela, ja ez daukalako entzungailua bere ordenagailuan, edo autoan entzuteko aukera dituela, baino etxean ezin duela entzun, baino guri diskoak gustatzen zaigu fisikoki esku artean edukitzea, eta horregatik gero Durangoko azokara joten gara, eta diskoak erosten ditugu, eta gero ez dakigu nun sartu hemen gure estudioan. Ze batzuk erosten ditugu, beste batzuk oparitzen dizkigute, baina badago gauza bat, naiz eta nik ere nire ordenagailuan oraintxe ez daukadan CD-ak entzuteko irakurgailu bat asko gustatzen zaidana CD formatutik, eta dela liburuxkan esker mezuak irakurtzea. Asko fijatzen naiz horretan. Gero, nola enaizen musikaria, enaiz gai izango, esateko ze estudiotan grabatu duden, edo zein egon den bide lagun musikarien artean, ez? Baina segituan fijatzen naiz esker mezu honetan. Eta hemen jartzen du, bihotzez eskerrak ibilbide honetan modu batera edo bestera nere ondoan egon zeaten guztioi. Hau ere, zuena da. Lagun asko izan dituzu, bidean? Bai, izan da, ez dakit, prozesu guztin, lagun batzuk bai egon dia, beti egon dianak hasieratik, kantak idatzi nitunetik, baina gero berriak ere iritsi dira. Eta, modu batea edo bestea eskertza hori nahi nun hor gelditzea idatzita, eta hori. Argazkiak ere ederrak dira, Andoni Klago Etxanizek egin ditu, ze polita, ze estetika zaindua, dena bat dator gero baita ere diskoaren CD-aren diseinuarekin, ze polita. Hore alderdi hau gustatzen zaizu, edo guztiz utzi zara esan dezala beste norbaitek nola egin behar dudan, edo zuk ere zure feedbacka eman duzu? Diseinu guztia Andonik intzun, egia da pixkat, berarekin hitz egiten hon nintzala, eta berak modu batea edo bestera ikusi izan dula, ikustezula izan behar zalan ere diskak kantak entzun, eta gero esatezian berak modu batea ikustezula, ez? Argia, ze kolore, eta egia esan bere esku utzi dut ia gehiena. Eta lagunak aipatuta, ezagit laguna, lankide, eta kasu irakasle, ez dute den Joseba Loinaz bera? Dudana gau bateko goza. Gure artekoa piano eta hotxean egin duzu. Bai. Nondik nora, erabaki hau? Kanta hau idatzi non, eta eskatzezian bakarrik pianoa eukitzea kanta honek, eta, Josebakin ikasten ibiltzen naizenez pianoa, erakutsi nion kanta. Eta Joseba askotan gauzak erakutsi eta esatizu itxoin. Kendu, nik lagunduko izutela. Eta akordatzen naiz, pianoa jotzen hasi izan kanta honekin, egia demora guztin, akordeak errepikatu iten diala orduan, lehenengo aldiz jozun, eta esan nion naizu. Eta hola iten bali madeu zu grabatuta, eta hola.
Oso Joseba Loinaz da piano arreglo hau, eskuminak emezkiozu, nire irakasle ere izan zen. Eta estima handia diot, eta bai, orain entzuten ari nintzela, zen nintzen kontroluta beraz egoniko, ostras, bai, badago pixkate Joseba Loinaz zarpa horiek hor jotzen, bai. Jazero puntua. Berak beti esaten zidan, jazeroen artean popero bat zela. Eta poperoen artean jazero bat, eta asko guza ez daite nolabait hori identifikatzea. Aizu, Goiuri, uste dut momentua iritsi dela, ze Laizter bigarren kantu bat eskatuko diogu, igandeak utzi du gaurko saioa amaitzeko, baina hemen sarraski egin gabe, ez da joango txera usuek ere jeta. Sarraskia. Sekzio honetan edo tarte honetan letrak aztertzen ditugu eta letren inguruko galderak egiten ditugu. Lehenengo galdera. Lehenengo abestian, entzun dezakegu minez estalitako pozoin diren hitzak, bigarren abestian barne mina aztuz eta guztia utxiz, hirugarrenean batzuetan mina asko irekitzen dira, bederatzigarrenean bizitzaren mina eutxi ezin duzunean, men mina dago, bereziki minetik idatzitako disko bat dela esango zenuke? Bai, guztiz. Bai, barneko min horretatik. Bai. Eta lagundu du diskoak minoiek baretzen? Bai, orokorren laguntzen dit asko barruko minoiek kantak idazten ditutenen ez, eta nik uste diska hontan, azken bi urtetako min guzti horiek, batzuk, denak ez daude hor, baina batzuk daude, eta hori. Dago beste kanta bat atentzioan deitu didana, hitzetan erreparatuta, gaur erdi ilargi bizauri hainbat egi ez izu, baduzu egizu, nietazu, eta gero berriro bizitza ezetzan orantza bakoitza agurtuz, bihortuz, eskertuz, ezaztuz, hau da, aliterazioaren baliabidea edo erabilita, eta galdetu nahi nuen, abestia hau sortzerakoan, ea izan den, hasi eta nahi gabe sortu den zerbait, edo benetan, aurretik pentsatuta zenuen, horrela nahi dut, asko errima, asko hitza bata bestearen atzetik, nolakoa izan den sorkuntza prozesu hau? Bai, nik uste kanta hau hasieran, kanta honen hasieran melodia izan zela ez, eta melodiak, askotan nik lotura bilatzen dien melodia eta hitzei, eta melodiak eskatzen zian hori beraien arteko errima hori euki behar zutela hitzek ez, eta nik uste poliki melodia eta hitzen arteko jolas horrekin sortutako kanta dela. Badago beste kanta bat, nork idatzi zuen 2023a izena duena. Deskurritu duzu, erantzuna, nork idatzi zuen urte hau? Ez dakit zeinek, baina beste mundu batia idatziko balu, Mugarri izan zen zuretzat? Bai, emozionalki eta pertsonalki, gora beratxua izan zen, eta, egia esan, kanta hau esango nuke izan zala lehenengoa erabaki nuna diskan egongo zala. Begira? Bai. Eta zergatik? Ez dakit, bai, izan daiteke, ez dakit ez, bai, badakit. Igual izan zen letra aldetik eta sakontasun bat daukalako eta ez dakit konektatzen nulako kantakin. Bai. Horrela, 3 galdera hauekin, sarraskia, egin dituta. Bigarren kantu bat eskatuko dizugu segituan, Beñat Armentia pianoan prestatzen joan dadila bitartean, eta azken galderat egin behar diogu, eta da, esan ezinen inguruan hitz egin dugu, baina ez dakit guk janire bezain beste maite dugu Idoia Surmendi, eta hemen ere kantuan jarri duzu. Nolako izan da berarekin kantatzeko esperientzia? Superpolita izan zen oso espresa, ze hori Idoia 2000 gauzetan dabil, eta proposamena botanion eta lehenengo momentutik baiezkoa esan zian, niretzako itzatzen nolako gauza ilusio handia intzian, eta kanta idatzi nunean ikusten nun bere hautsak ez dakit edukiz ezakela leku bat kantan, eta izan da zoragarria, entzun nunen lehenengo aldiz bere hautsak kanta hontan lore beltzen izan zen, ze polita. Bai. Uxue, Beñat pianon dagoeneko eta igandeak kantatzeko eskatuko dizuegu, gorko saioa amaitzeko. Mila esker gure horbiltzeagatik, kakapila etorkizuneko kontzertuekin. Eta joango zarete kontatzen txetik gertu egingo duzuen banda osoko kontzertu horiek, eta iritsiko dira eta kontatuko ditugu. Hori da.
bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Uxuek Erejeta eta Beñat Armentia, eta igandeak entzuteko prest gara, nahi duzuenean. Etxeko lau paretetan argizpia sartzea, kafe bat da musika ona, asteko azken urutan, atzo gaueko besarka, ta dantzak zerbeza artean, nola ez ditut maiteko, goratzen igandean. Burua galtzen nago, hainbeste pentsatzeaz, gehiago nahiko nuke, daukadan nuri baino, soka baten gainean, teiatu betan zehar, bikatuen antzera, erori nahi ezean. Bidegi tristen antzera, iluna barbati begira, minutuak segundutan, erraz bilakatzen dira, telebistaren parean, amonaren mantazkian, biziko nintzateke beti, goxotasun eternal hontan. Burua galtzen nago, hainbeste pentsatzeaz, gehiago nahiko nuke, daukadan hori baino, soka baten gainean, deiatu betan zehar, bikatuen antzera, erori nahi ezean, ispilu aurrean, jarri zara berriz, maitez duzuna, ikusteko begiz, bihar berriz ere, inguruari irriz, barne minaztuz, da guztia hautsiz, burua galtzen nago, hainbeste pentsatzea, gehiago nahiko nuke, daukadan nuri baino, soka baten gainean, teiatu betan zehar, bikatuen antzera, erori nahi ezean.
Bikote eskerrik asko eta nahi duzuen arte. Zuei, bi esker. Keep calm and bigarren kafea.